ongi gaude, baina tira, pixka bat kezkatuta ere bai, agadi. Gauko gaiarekin, ez? Zerkin zaudete bat kezkauta? Ba, iritsi garelako ondoriora, haurtzaroa arriskutsua izan daitekela. Eta ez, agerian dauden gauzak, baizik eta hortxe izkutun dauden gauzakin, seguru senditzekean gauzakin, arriskuke hor daude. Bai, eh? Bai. Eta gaur. Adibide batzuk ikusiko bai, ditugu. Bai, bai, eta analisi batzuk egin. Alde zaurrete kontuta hartu beharreko gauzak. Bai, bai, noski. Hartu zuen togiak, hemen dauzkazu eure tertuliak ideak, dela zuen zan. Bai, batez ere, egin dugulako alako ikerketatik. Bai, noski. Agadiketanik egiten dugun bezala, ba, haurtzaroko jostailu eta gozokien ingurukoa. Bai, hasi baino lehen nahi eman eskerrak ETB ohiko Olai Urtiagari, berak enbidiatzigulako ideia investigaziontako. Bai, alaxe da. Berak eman zigun ideia eta bejon deiola. Ala zire, bai. Olaiari, baina asgaiti zen haurtzaroan, ume garenean, bai. Jolaste jostaketarako erabiltzen ditugun gailu batzuekin. Esate baterako, patinak. Patinak, ikusi, bai. Irudiak ekarri dizkizu egulako. Ala zire, ikusten da, bai. Patina nahi eta arriskutsuak izan, ba, jendeak ez ditu arriskutsutzat, eta lasai-lasai saltzen dira, bueno, oik modelo vintage bat ikusten nahi dira, ez da, ikusten zuen zela goi filakurria. Baina horrelako atzikin garai batean. Bai, gure aldera zen, joeran jarri ote diren, tipo honetako patina. Asko da biltza, asko da biltza, bai. Eta ze arrisku dute ba, patina hauek? Ba, gauz asko debiakatzen dituzte, baina patinak ez. Eta bi arrisku printzipal garrantzitsu dazkatea. Alde batetik erortzen bazea, beti barregurearen ezurrorekin jotzen dezula lurra, eta koksiza izurratzeko arriskua dakatela. Eta bestetik ikusi duet bezala goinda lagutxi, patin bat balkoien utzita erortzeko arriskua dakata. Beraldean horbat jotzeko. Norbait arrapatzen baldin badu behan, ba... Bai. Disgustoa. Hala zeda, bai. Patinak, kontuz patinakin. Bai. Oso gauza inofensibo ematen da, baina ez da. Patinak eta patineteak eta erruera dauzkaten jostailu hauekin guztiekin kontuz. Bai. Beste bat, jostailu batzuek nola garatzen diren, ez evoluzio ematen dieten. Esate baterako, metralletei. Ze hasiera batean orain dela 20 urte alakoak ziren metralletak. Baino, gain evoluzionatzen junda gauza eta gaur egungo metralletak alakosiak dira. Ikus dezagon urrengoak, honek ez du, bate beldurrik ematen, baino urrenduak bai. A ber, umieu noa dihuak gatxarro horrekin. Somalia barkun bat sekustratzea, noa kristota dihuak. Ez que, egile esan, arriskua, oi, saltzen dituzte oso liberal bedrio, esaten dan bezala, eta aur bat ikusi dezakegu olako txarraska batekin. Bai, gainerain, benetakoak ematen dute, irudimenerako tarterik ere ez dutela. Ez, egile, leheno makil batekin ibiltzen ginean, eo eskoba batekin, eo zelo zaken. Jostailu belikoetatik beste batzuetara pasako gara, etxean, familian edota kuadrilan, jolasteko onako hause, eh? Twisterra, izue. Twisterra, bai. Horrekin eskumuturra okertu dezakezu, txorkatila ere bai, edota segun eta ze jarrera postura tokatzen zaizun, lepoa ere hausteko arriskua dago. Magina maziatika eta lumbago eragin ditu joku honek. Eta gainera joku hau genelan aitzakierekin, zebolleta arrimatzeko erabiltzen zan beti. Hortxe, eta ez dakiz eba, hortxe zion benetako arriskua, bai. Egia da, kuadrilan beti asteburu pasa joan, eta beti zion norbait. Bai, twisterra. Twisterra eramaten zuena. Bazparetzun partxisa ematen ez, twisterra hortxe eta jarri. Bai, ez hau txegala hemen. Segidan, Pagadi eta biok izketan aritu gara eta Pagadi kontatu dit berearen zat jostaldurik arriskutsuena hause dela, ikusezazue. Bai, hortxe, esango zuen, Pagadi esageratu da, baina ez, hortxe ikusten egin lego pusketa bat, baina lego pusketa hori pasilun aztuta geltzen bada gauean, eta zu ilunpetan komunea bazuaz, hankutxik, zanpatu ezkio esango jazue arriskutsua da neho ez. Gio esate du, jostailu ezitzailea da, ez, jostailu arriskutsua da. Nik ekarriko nuke Lady Di oitakon bat lego pieza guztik entzea. Hortxea, min antipertsonak inbezela. Lady Di bukatu guai. Bo, Lady Di ez, baina guai, bueno, abez, tokatzen zailo. Una betza ez nik ekarriko, beste norbait pentsatu harko. Arrazoi, Jaime. Gaizki ulertuak eta dena oso argi guzten ez duten jostailuak ere badaude. Esate baterako, ba, pasteltxo hauek, eh? Bai, plaidoko tartak. Hor ez dutelako jartzen, pastelak datozen kajan edo kartoian, plastilinazkoak direla. Ala, zeda, bai. Ta hartaburu bate baino gehiago jan izan ditu. Ta geho pasatzen dana, nese, ze pasatzen dira, ze mia plaidoko plastilina jan ditula. Ez que benitazkoak emategu eta jateko gogu bat, egitea esan nire gozi esatzen, ez horko helatu ikusita. Bai, egia esan, baina plastilinazkoak dira, ojo. Plastilinazkoak dira, ezin dira jan, gero trepako minek hartzen dutelako. Beste jostailu bat, guk zentzu undiegirik ez dioguna topatzen, egia esan, eh? Blandi Blub. Bai, hause, Blandi Blub famosu egintzat, gaur egun egiten da. Bai, gaur egun egiten da, urdinene bada, berdinene bai. Eta, galdera da, abertzen... Otara, mukizik inori. Bai, mukizik inori, bai, hause, Jaime, hobeto zindazan. Altu da bai, baina hobeto zindazan.
Blandi bluse kristotako zan, zertako zan jostailu hoi. Baliozun gauza bakarreko zan, alfombra garbitzeko. Hoi alfombra moteketan gainean pasa, o mota, eta pehatze zidezkion. Akaluak, kaletik ekarrekatako kakapuskak, zikinkeri guztik, eta gio anaitxiki jai ematez zelion. Ala, jostatureken, haua sartzezun da, hortzeon benetazko infekzio fokua, arriskutsua benetan blandi blu. Eta horrekin, blandi bluak eraman gaitu, Manolo Caraño, ez dago horatzen zarete Manolo Carekin. Eta hau baino gauza zikinagorik ere, ze honek ere, hori, hauts eta zikinkari guztiak itxasten zitzaizkion, eta arriskutsu ere bada, ze ez nuke nahi alako batek begion. Bai, hau bakizu, botatzen zen kristal bat eta pak, jatzen zen da, jo, pak, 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 etxitzen zen, bai, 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 Manolo Caraño, bai, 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 gure kuadrilako bat ire Manolo Caraño, bai, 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 ez dut hemen kontatuko. Sekretu guztiak ez kontatu, padaik. Bai, bai. Padaik. Jostailuekin ari gaitu. Jostailuak alde batera utziko ditugu, bidea bagoa zelako auskalo nola, eta goazen goxoki arriskutsuak ezagutzera. Esate baterako, hau esek, petazetak. Hauek badute alako kondaira bentzeta ilun bat atzean, ze esageratuenek esaten zuten minbizia sortzen zutela edo radioaktiboak zirela. Bai, eta beste batzu zioten, hau, poteazetaz, Coca-Colak inaztu ezkero, esteak lertarazi batzazkala. Bai, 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 harri garrila, bai, bai. Eta bezer dira, ozera, hauan lertzen dira horiek, ez? Bai, eta gaur egun, Juan Mari Arzakek bere plater batzutan erabiltzen ditunak. Hasik ez dakat ezer. Zegero, jakintzen. Arzakek erabiltzen baitu honak izan. Bai, txikietako kontua ziren eta esagerazioak, badakizu. Beste galdera bat ere, hor daukagu zintzilik airean oraindik argitu ez dena eta guk lege utxune bat topatzen duguna. Gominolak, petroleozkoak aldira. Nik ezin deloikin, erantzun gabe. Beti esatu, petroleoz egina daude, eta gaina zu eman da zu hartzeko. Konbustiblea dira. Segura eman aldi zu, gominola bat. Bai, bai, bai. Bai, bai, eta hoi da. Eta zu egiten du gominolak? Bai, zu hartzen du, bai. Eta gero esaten du, zerati da hoin beste diversifikazio gominoletan, zein da diseinatzen ditu? Zein da gominola diseinatzalea? Karrera bat aldago. O gradun badao, gominolakin, o bai, bai. Era askotakoa daude, baina guri era, bueno, gominola mota batek, atentzio eman digu hause dala. Ume pixontzia edo meoia, esaten dana. Bai, hortxe Belgikan manenken pix deitzen zailona. Eta, bueno, bi eratakoak daude, gogorrak eta biguniak, eta oso arriskutsua dira. Zatik, gogorra hortontzia banen makazu, enpastean gelditzen da. Bai, txatxe egiten zen, bai. Eta arriskua dauka, bai, enpasteatatzeko edo olako gauzamat. Eta bigunia, biguniak, bueno, pika-pika gehiagizekan, etxuen ondo regulatu eta oso txarra da eta baita malkoak eragin ditzazke. Bai, bai. Eta goxokiekin segituz, oso txarrak zirela esaten zuten beste txupatxos batzuk ere, bai. Txarrak ez dakit, zikinak behintzat baziren ze ahoa usten zuten more-more, edo, bueno, esagun eta ze koloretakoa jaten zen. Esango duzu ezein. Txupatxosak, bai, ziren oietxek. Oizu, bai, txupatxos urdinak, deitzen zizazpion. Bai, baina gero berdeak ere bat zeuden eta gorriak eta guztien zuten ahoa dena zikin-zikin egina eta horrere bat zegoen historio beltz bat, txarrak zirela osasunare. Baina karameluko arriskutxoena hause da, kontu karamelu honekin, arrarua zatek, ama berginia da maki gainean jarrita, kontu zaragozako adokinakin, zeinek asamatu zitun karameluik, zein izaktan desproporzionatu ba. Hoi, karameluk aho baten ez dia sartzen, bueno, igual Carlos Batona bauten ahoan, bai, baina aho normal batien ez, eta espero dut, zaragozako kabalgatan, erregiak ez oitako karamelu botatzia, zatek bakizu. Bai, bai, horre disgusta hondiak ekarreko lituzke. Beste disgusta hondia izaten zena txikitan, zen txiklea tragatzen zenuenean. Zehortzen, beti zegoen lagunen bat, esaten zizuna, ai, orain estetan itxatxiko zaizu eta ezingo duzu atera eta guta beste. Baina amak beti esaten zen, oik akain dagoen botako zuen. Bai, ama beti lasaitzen. Hala, xera. Eta usuarik gertatu zaion, goxokirik arriskutsuena, guentxe zautuko deu, bere paketxuan, ikus dezagun, paketxu ematen du baino, xokobons, ze izango te du xokobonsek? Ba, da, txokolatezko olako arrautza txikitxo bat, baina ni ia itxo ninduena. Kontua da, oso... Zerratzen du, paperta guzti, Jose Kristos! Oso osorik sartu dagoan, eta alako mugimendu batean, ez tarrira joan zitzaidan, eta urtu arte gorriak ikusi nituen.
Beraz, nire aholkua. Kontuz txokobonzakin, kontuz txokobonzakin. Bai, jatekotan zatika jan edo bentsate koska egin edo. Nola koia. Bai, txiki txikiak dira, baina hemen geratzen dira ez tarrian, eri hori gertatik. Neskafina. Bai. Ala ere, pagadik badauka bere gozoki arriskutsua ere. Disgustoa eman ziona, eh? Hau bai dala arriskutsua benetan kalipo elatua ikuste zagun, kontuz elatu honekin zari sekula ez da bukatzen, eta asko txupatzen badezun nahi bezala, mingaina elatuan pegatuta galitzen da. Eta gero, kentzeakuan mingaina puzka kentzen dizu. Bai, egia da. Bai, gaina kalipo oso arriskutsua da, bai. Esan gauzu, pagadik bau da, igual, bai, baino, hortxe hain. Gaina ez da bukatzen, ez que hau partxiz partida bezala da, sekula ez da bukatzen. Bai, eta gero gainera horre kartoia dena zikinduta geratzen da, eta ez da oso txukunare kalipoarena. Ba, kontuz arriskuekin. Arriskuak. Guk abisatu deu. Sekulako ikerreketak induzu, bai. Bai. Oi, da, kartoia gainak jo bigundu jesan da. Ikadiko adiktua naiz, eh? Abai. Adiktua zara zuen, eh? Mingaina ez zaizu itxatxita geratzen, eh? Haizu, ba, estimatua gure ikus eguzian. Bai, kontuz egin. Ez du alarma gorriak ez du nahi, baina tira. Miguel Pagadi, Usuar Belaitz, eskarek asko.